Bueno, egizia da gutako ilusinio bat zela ba, ba jokatzi ez, baina bueno, behin ja buru belarri hamen sartutu nahi da ba, ba ta, eta eta irabazti ez, eta bueno, badakigu zei partidu dizela bakarrik eta gutako ezinbesteku da ba, ba etxin eta lehenko partidu ba irabazten hasti. Ni guztu eta guekipu egona heldu bada hori gaitxik izan dela ez, estilo propio bada ukelako eta, eta biserbe hori alegin duko haitzen badakigu zena jokotzen dugun eta badakigu hori itxen dugu. eta Eta, bueno, ba, geure honen amoten badugu, irabaztetik hartu hau zela., Bueno, e, eure ja urte asko dara, Europan ba, maila honin ez, lehen gurtin be, ba, bueno, ya fazi be pasau iben, eta final sortzen eta aldu zin, nik uste talde, talde hona dela, tekniko kiona, e, ekipo baliente bat, e, bat ez begoizien jente hona daukena, eta, bueno, ba, ba, gauza ipiniko eskusuna. ez. Ez dakit reala ze mailetan egongo da, baina, bueno, gudak da, ba, gure maila ikonena moten badugu, ba, irabazteko kapaz e, izango azela.